aocha.info. Hartu gabe oraindik. Ez, ondo, ondo. Jende asko etorri da, jende asko etorri zen atzo. Hori, unkituta, jende horren beste jende ikusita, bai, ondo. Jendearen implikazioa nabari dela, ez? Gazte asko ikusten dira ere, berri ona dela. Ezagutzen ez ditugun gazteak oraindik an. Ban ez dakit, berri ona. Han ere, herri harrezean kriston jendetza, lantalde guztiak bete ziren jendea lan egiteko. Ez dakit, egun bat eta piko daramat kalean ere ezin dut asko baloratu, baina bai. Sentsazio onak, bueno, ikusiko dugu, ez? Etxera! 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 Hainbeste desiatzen ditugun ia 400 besarkada horietako bat emateko aukera dugulako. Ordea, besarkada egarria ez dago ase, eta horregatik gaurko besarkada hauek guztiak gure giharrak sendotu eta euskal preso politiko guztiak beso artean eduki arte borrokan jarraitzeko indarrak biderkatzeko baliatu behar ditugu. Gogorra, oso gogorra. Eta hemen berama ikuste ere gogorra gorendikan, bai. Horrela da gure miseria. Hori da, bai, beti oso sentsazio gazigozoa da. Zu ateratzen zara posi zaude, jendea dago esperoan, baina barruan geratzen dira bestea, bai. Triste. Baina hori da kontua, jendea implikatzea, barruan geratzen diren kide guztiak ateratzeko, etxera etortzeko. Aocha.info.